Ordu bata 5 gutxi ez dute hutsik egin eta 22 eta 12 irabazi diete Lasok eta Albizuk Artola eta Imazi Donostiako Atano 3. jokatutako binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako 8. jardunaldiko lehen norgehiagokan gaur hasi da bigarren itzulia. Eta gogora ezagun, batetik, aurreko jardunaldian, Artolak eta Imazek irabazi egin zietela Azkoitiako Gurea pilotalekuan Peio Etxeberria eta Rezustari, eta Urteberri egunez, Lasok eta Albizuk ere irabazi egin zieten Zabala eta Marti Jari Eibarko Astelena pilotalekuan, bibikoteak beraz dinamika onean iritsi dira, eta hasieratik jaun eta jabe izan dira Laso eta Albizu beste behin. Txapelketa ikusgarria egiten ari dira, Jon Ander Albizu atzeko kuadroetan bermea emanez, askotan nagusituz eta aurkariari bizkarra erakutsiz, eta aurrean Unai Laso sekulako unean da, une oso oparoa bizitzen ari da Unai Laso, aurrera egiteko erabaki hortasun handiarekin, egiten duen bakoitzean min egiten du gainera, kolpez fresko dabil, konfiantza osoz, haze txapelketa benetan, Unai Lasoren ikeragarriari da izaten, eta lehen zati alakoxa izan da. Imazi, une honetan ez diot gogoratzen 4 ingurutik emandako pilotarik. Une honetan ez diot gogoratzen Ander Imazi 4. kuadro ingurutik emandako pilotarik. Benetan, jaun eta jabe izan dira, Jon Ander Albizu gainera defensan aritu behar izan duenetan ere oso fin ikusi dugu, eta aurrean, noski Iñaki Artola, Imazek pilota luzatu ezin bazuen, aurrean abagune gutxi lanzikin asko egin behar izan du gaurkoan Aleiako aurrelariak, eta 12 eta 4 aurreratu dira. Lehen zatian ez da kolorerik izan, eta bigarren zatian ere ez. Bigarren zatian ere Unai Lasok erakustaldia ematen jarraitu du, nahiko azpitik esango du sakatuz, eta aurrera egiteko aipatu dugun erabaki hortasun horrekin, partida bikaina jokatu du Lasok Goitiberakoa, eta Ander Imaz esango nuke bigarren zatian ere apur bat nekatuta, behartuta zenbait pilota galdu ditu, bai hasieran eta bai erdi pare horretan ere, normalean galtzen ez dituenak, eta gero apur bat tanto batzuk egin dituzte, behartu dituzte, baina ordurako noski berandu zen, eta azkenerako 22 eta 12 amaitu da norgehiagoka. Partida bikaina beste bat Lasok eta Albizuk, eta badakigu, binakako txapelketa nolakoa den, hau da, behin lehen fasea pasa eta finalerdietan beste kontu batzuk izaten dira, oso bestelakoak, baina noski lehen fase hau horrela igarotzeak konfiantza handia emango die ziur Laso eta Albizuri, une honetan 7 punturekin dira Bizkarretakoa eta Ataungoa, eta 4rekin jarraituko dute Artolak eta Imazek. Gogoratu beraz, Lasok eta Albizuk 22, Artolak eta Imazek 12 Donostian.